Atxorrotxeko kondaira. Ala bazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Gure herrian bada mendi bat Atxorrotx izena daukana. Eta mendiaren puntan badago ermita bat. Baina garai batean, aspaldik urtetan, orain ermita dagoen lekuan, gaztelu bat zegoen. Eta gaztelu hortako jauna zen Pedro Mendia. Bertan bizi izan soldadu pilo batekin batera. Eta bere alaba Madalen, bertan, baita ere, Atxorrotxeko gazteluan bizi izan. Egia esan Madalen pozik eta zoriontsu zan, han mendiaren puntan, izugarri gustatzen zitzaion naturan, batera eta bestera ibiltzea. Perretxikoak biltzea edo gaztainak edo masustak. Denboraren arabera, bata edo bestia. Txorien kantuak bereiztea gustatzen zitzaion pila bat. Egun batean paseo bat ematen ari zala, doinu bat entzun zuen. Eta bertara gerturatu. Etan, mutil gazte bat ikusi zuen. Martin, artzaina. Eraina auzoko artzaina zen Martin. Eta elkar ezagutu zuten. Eta berriketan hasi ziren eta bata eta bestea eta bata. Azkenerako elkarren lagun min egin ziren. Eta denborak badakizue zer dakarren, elkarrekin maitemindu ziren. Eta alaxe, igaro zan denbora. Egun baten, Aitzorrotzeko gaztelura, Arrasateko gaztelutik mezulari bat iritsi zan. Laguntza behartzutela, Pedro Mendia jaunaren laguntza behartzutela, Arrasateko gaztelua erasotzen ari zirela etxaiak. Eta orduan Pedro jaunak guztiei jakindu zien, eta soldadu guztiak beraien zaldia hartu, beraien armak hartu, eta Arrasateko gaztelurantza abiatu ziren, bertako jaunari laguntzera. Gerturatzen ari zirela susmo txarra hartu zuen Pedro Mendia jaunak, izan ere, ez zegoen ezer arrarorik, ez zuten ezer sumatzen. Eta alaxe egiaztatu zuten, Arrasateko gaztelura iritsi ziren momentu hartan konturatu ziren, etxaiaren amarrua, engainua zela hura. Eta benetan erasotu nahi zutena etzela Arrasateko gaztelua. Aitzorrotzekoa, baizik. Eta alaxe berriro ere, akordatu zen, bere alaba bakarrik utzi zuela gazteluan, eta soldadu guztiei jakindu zien, bueltan, ziztu bizian abiatu zitezela Atxorrotxera. Eta hantxe zijoazten guztiak zaldian, iritsi ziren Eskoriatzaraino, eta Bolibar auzoko aldapa igotzen ari zirela Pedro Mendia jaunak artzain gazte batekin topo egin zuen. Eta artzain gazteak esan zion, jauna, lasai, itzul daiteke berorri gaztelura. Etxaiak galdetu duitia Atxorrotxeko gaztelurako bidea zein den, eta nik beste kontrako bidetik bialdu ditut, eta egongo dira orain degurixan. Lasai, Atxorrotxeko gaztelua salbu dago. Eta Pedro Mendiak ura entzun zuenean, artzainari begiratu eta eskerrak eman zizkion. Gazte, hau ez dut inoiz ahaztuko. Eta orduan Pedro Mendiak lepoan zeraman urrezko kate bat hartu eta artzain gazteari oparitu zion. Artzain gazte hau Martin zan, Madalenek maite zuen artzaina. Iritsi zen Pedro soldadu guztiekin Atxorrotxeko gaztelura, joan zen ziztu bizian eta ikusi zuen Madalen bizirik eta salbu zegoela. Eta ospatu zuten guztiak momentu ura. Aste batzuk igaro ziren berriro ere beste mezulari bat iritsi zenean Atxorrotxeko gaztelura. Mezulari hau baino gaztelatik zetorren. Eta iragartzera zetorren. Aste batzuren buruan, Mediazilgo markesa, Alfontxo jauna, gaztelura iritsiko zela, Madalenekin ezkontzeko asmotan. Eta Pedro Mendia jaunak Madaleni hau iragarri zionean, Madalen asarretu zen. Amorru biziz esan zion aitari ezetz, bera etzela gaztelako jaunarekin ezkonduko, ez. Bera ezkontzekotan maite zuen norbaitekin ezkonduko zela. Eta hainbeste asarretu zen Pedro Mendia jauna, bere alaba hartu eta logelan giltzapetu zuela. Eta etzion logelatik irtetzen utzi. Martinek baino aurkitu zuen bidea Madalenekin egoteko. Eta hala gauero, isil-isilik gazteluraino gerturatzen zen, gauaren iluntasunak babestuta. Eta han, Madalenen leiho azpian, zarata bat egiten zuen, Bazekien orduan Madalenek, Martin bertan zegoela,
Eta orduan leihua, logelako leihua ireki, eta maindire bat botatzen zion leihioan behera. Eta handik igotzen zen Martin, eta laxe ematen zuten biek elkarrekin gau osoa. Igaro ziren aste batzuk, eta iritsi zen Gaztelako jauna, Alfontso Mediazilgo markesa Atxorrotxeko gaztelura. Ongi etorria egin zioten. Prestatu zioten ongi etorri afari oparo bat, eta antxafaldu zuten guztiak elkarrekin. Eta gaua iritsi, eta bakoitza bere logelara joan zenean, Mediazilgo markesak Madalen ezagutu nahi izan zuen. Ezagutu. Eta orduan, guztiak lo zeudela probestuta, bere logelatik irten, eta isil-isilik Madalenen logelaruntza joan zen. Madalen eta Martin elkarrekin zeuden logelan, eta kanpoan zaratak entzun zituztenean maindirea hartu, eta leihotik behera jaisten hasi ziren biak elkarrekin. Eta halako batean Alfontso jaunak Madalenen logela ireki zuenean, eta barrura sartu eta leihoa irekita, eta maindirea bertan ikusi zuenean, leihora gerturatu zen. Bere labana hartu, eta jaist! Maindirea moztu zuen. Eta bi maitaleak leihoan behera. Antxe, gelditu ziren. Urroengo goizean zerbitzari batek aurkitu zituen bi maitaleak elkar besarkatuta, hilda. Eta Pedro Mendiak albistea jakin zuenean agindua eman zuen Madalenen gela giltza sisteko, eta inor gehiago bertara ez sartzeko. Eta debekatu zuen Madalenen izena bera ere aipatzea gaztelu osoan. Eta halaxe pasa zen denbora. Pedro Mendiak dien bihotza tristurak hartu zuen, eta halaxe bizi iraun zuen urte bat, eta beste bat, eta beste bat. Igaro zen denbora. Eta egun batean, Mediazilgo markesa Alfontso jauna berriro ere Erromara bidean Atxorrotxen gelditu zen atxeden hartzen. Eta hala, Pedro Mendia jaunak Alfontso ikusi zuenean, aspaldiko denborak gogoan, sentitu zuen beharra berriro ere Madalenen logelara sartzeko. Eta halaxe bion konpainian elkarrekin lehengoz guzti hura gertatu zenetik Madalenen logelara joan ziren. Pedro Mendia jaunak atea ireki zuen momentuan, han leihoaren azpian zerbaitek diztiz egiten zuela ikusi zuen. Eta bertara gerturatu zenean, han lurrean aurkitu zuen Alfontsoren labana, bere zigilu eta guzti. Eta maindaria ikusi zuen baita ere moztuta. Eta hori ikusita, momentu hartan, bertan, jakin zuen Pedro Mendia jaunak zer gertatu zen urte batzuk lehenago. Eta alagindu zuen Alfontso Mediazilgo markesa atxilotu zezaten. Eta horrela, Alfontso Mediazilgo markesak merezi zuen zigorra jaso zuen.